Iazkoa baino gozoagoa eta kolore karga handiagokoa. Halakoa izango da 2014ko sagardoa. Giro apartarekin eman zioten hasiera atzo Hernanin txotx denboraldi berriari. Asier Olaizolak ireki zuen txotxa eta lehenengo tragoa kontrako ezterrikoek hartu zuten. Arrane, ondo sartu zeiak. Oainigan falta zaio pixkat kaninuak eta, bueno, Errexate. Ondo, eharki. Sagardogileek Euskal Herritik kanpoko sagararekin egin behar izan dute aurten sagardoa. Erabilitako sagararen 30% besterik ez dira bertakoak. Uzta berandu hasi izanak eta uda lehorrak eragin dute horretan. Orduan argituko ditugu sagardo batzuk oso ondo etorri samarrak eta beste batzuk atzera daudenak, eza? Orokorrean egualdia bai hemen eta bai kanpoan nahiko lehorra izan daudara eta zukua ez du gutxixo izan du, baina ez da batez beste hain miketza izan eta eran errexeako sagardoa dira. Kolorez igual kargatu xoa, tanikoak esaten dana, baina oso eran errexak. Badira urte batzuk krisian gaudena eta egia esan azken txotx garaitan eta naiz ohitura batzuk aldatu, jendea hurbiltzen da herrira, ez? Eta hoi postekoa da. Espero ezagun aurten ere jendea eskaintza, hortarako prestatzen da herria, hortarako prestatzen dira eskaintza guzti horiek, sagardoaren inguruko eskaintza guzti horiek, eta espero ezagun giro honean jator eta txukun jundaila aurtengo txotx garaia ere bai. Festari jarraipena emateko Larregain sagardotegian egin zuten bazkaria. Gutzeko suposatzen du aldaketa bat, lehenko ikendien oso lasai dela eta gaurtikan aurrea beste movida bat sartzen gehala. Baina, hortarako hitzek aurretik lanak egiten eta hemendiken aurrea, jendia etortzen dana hartzeko prest. Dagoeneko martxan dira beraz Hernaniko 12 sagardotegiak, aurtengo sagardo berria probatzeko aukera emango digutenak. Begia, zionetan topea. Eba! Por vino.